Gorata gora beti, ai gora lapurdi. Zer, zukeren abaritu duzu, ezta? Garai batean, taberna bateko edo zein edarik 2 euro baino gutxiago balio zituen. Zenbat balio du orain laranja zuku batek edo garagardoak? Etzen alokairuak ere duela urte batzuk baino gehiago balio du. Arropak, janariak, ia danak. Fenomeno horrek inflazioa du izena eta bideo honetan zer den ulertzen saiatuko gara. Az gaitezen definiziotik. Inflazioa esaten zaio ondasun eta zerbitzuen prezioan eta epe jakin baten barruan ematen den igoera orokorrari. Seguru entzun eta irakurri duzula nonbait. Badakigu zer den orduan, baina galdera garrantzitsuagoak ere badaude. Lehenengoa, zergaitik gertatzen da? Ba, ez dago motibo bat eta bakarra inflazioa saltzen duena. Bai, hainbat faktorek eragiten dute. Azken urteetan ohikoena, lehen gaien edo erregaien prezioaren igoera da. Gasolina edo diesela igotzen bada adibidez, zeharka, beste prezio gehienetan eragin dezake. Azken finean, ia edozein produktu ekoitzi edo garraiatzeko erabiltzen da. Bagauza bera gertatzen da elektrizitatea edo gazarekin. Igoera horiek kontrolatzen zaiak diren faktoreen menpe daude eta ez dago beti herrialde jakin baten esku. Errusia eta Ukrainaren arteko gatazkak adibidez, Europa osoko gasolindegietan izan zuen eragina. Beste motibo bat, eskariaren igoera izan daiteke. Produktu edo zerbitzu bat eskuratu nahi dutenen kopuruak gora egiten badu, eta produktu hori mugatua bada, prezioak gora egiten du. Hori gertatu da adibidez, hainbat pertsona edo enpresek etxebizitzak erosi nahi izan dituztenean inbertitzeko edo etxebizitza turistikoak egiteko. Eskaria altuagoa da, baina etxe kopuru berbera dago. Hortaz, aukera baliatuta, etxebizitza saldu nahi dutenek prezioa igotzen dute. Eta azkenik, herritarren soldaten bataz bestekoaren igoerak ere bere eragina izan dezake. Diru gehiago badugu, diru gehiago gastatzeko prest egongo gara. Eta horrek prezioen igoera ekar dezake. Hori bai, azken faktore honen eragina oso txikia da. Bigarren galdera, zein ondorio ditu edo nola eragiten digu guri? Inflazioak eragin positiboak zein negatiboak izan ditzake ekonomian. Baina, haundia bada negatiboak ditu nagusiki. Nabarmenak bi dira. Batetik, gure erosgaitasuna txikitzen da. Guk, diru kopuru berbera jasotzen badugu, baina ia denak gehiago balio badu, lehen baino ondasun eta zerbitzu gutxiago ordaindu ahal izango ditugu. Argiago esan da, pobreago egiten gaitu. Horrekin oso lotuta dago bigarrena. Inflazioa badago, txanpon batek bere balioa galtzen du. Euro batek zertarako balio zuen lehen. Eta orain, gutxiagorako, ezta? Goazen hirugarren galderara. Nola neurtzen da herrialde edo eskualde bateko inflazioa? Nola dakigu 1%, 3% edo 7.5%koa den? Lasai. Ez da oso formula komplikatua, eh? 1%en bidez adierazten den datu hori inflazio tasa da. Eta kontsumo prezioen indizearen igoera adierazten du. Herrialde bakoitzean gehien kontsumitzen diren ondasun eta zerbitzuekin osatutako 7 bat hartzen da erreferentzia gisa. Eta duten garrantziaren arabera, balioa desberdina ematen zaie. 7 horren prezioa kalkulatzen da, eta horrek zehazten du kontsumo prezioen indizea. Gero, beste garai batzuetako erreferentziekin alderatzen da inflazio tasa lortzeko. Adibidez, 2021 batean 7 hori osatzearen prezioa 250 eurokoa bazen, eta 2022an aldiz 282koa bada, zenbat igo da? Hiruko erregelak konpontzen du duena, zer egingo genuke hiruko erregelarik gabe? Orduan, 250 100 baldin bada, zenbat da 282? Kalkulagailuarekin hobeto. 12.8 atera zait. Hortaz, 12.8 igo da. Ulertu duzu? Bueno, ba listo orduan. Badakizu dagoeneko inflazioa zer den. Baina egia esan, galdera bat utzi dugu erantzun gabe. Zaiena, nola egiten zaio aurre inflazioari?
Hori beste batean jorratuko dugu, bale? Amaitu dugu gaurkoz. Beraz, prezioak ez aukeran, baina zuek bai, gora zuek, hurrengora arte!